Bueno, ba, striptiz erronka poli bat da, oso ikuskizun bitxia izan daiteke, lau zuzendarik parte hartuko dugu bertan, gaia berbera da guztiontzat, eta bakoitzari egokitu zaigu 15 minutuko pieza bat egitea. Gure pieza, niri tokatu zaidana behintzat, nik asmatutakoa, ero, bueno, guk egindakoa, egindakoak daka orduan ez naiz biluztuko izen burua. Inez Lekerika naiz, 29 urte ditut. Azkenean txakurrik aiztoenak ere merezi du laztanen bat. Emakumei kriston gorrotua diet. Bero-bero jartzen dituen bezero guztiak, gorri-gorri, ezerditan. Se, bueno, striptease entzun eta gai hori ez dakit gauza asko etortzen zaizkigu burura, ez da? Striptease entzuten dugunean kitzika eta zirrara eta sensualidadea eta bebai gauza ilunak bebai eta dekadenteak eta etortzen zaizkigu. Eta gauza guzti horiei bueltaka aritu nintzen eta hortik atera zaigu nolabaiteko biluzketa bat. Azkenean txakurrik aiztoenak ere merezi du laztan.